gizonak hankak erabili behar dituela. Esaten du, entzun behar izan duguk esaldi hori bai. Ze gertatuko da gure lehiakideekin, ezin dute hankarik erabili. Neskak orduan buru erabili beharko. Ongi etorri, ze moduz? Ainhoa eta Eneritz? Ondo. Ondarrutarra gure neskak laugarren saioa. Dagoeneko 257 euro. Eneritz, tesia ikasten zabiltz? Bai. Zerena? Materialetako departamentuna etxen Mondragon Unibertsitatean. Materialak? Bai. Oroar, materialak. Latak. Latak? Lata ematen. Ze interesgarria. Inguru giroarekin eta lotuta eta berrerabilpenatone gauza hori da. Material, ibiltzen dan material kantitati murrizteko, horretxen ingurun ikertzen nabil. Guau, ze ona, hor buru erabili behar, igual, Ondo, Ainhoa, voleibolera egiten jolasten zu. Bai. Talderen baten? Aurten haziga. Ai ba, ze ona. Ondartzan? Ez, kantxan. Bueno, barrun, gero udan jungo aia baina, olako hotzaz, on momentun. Ze ona. Ederto, eta tarte hartu, gure neskak eta biluzera etorri, ongi etorri. Nahi duzu ni errematetarako eta prest, Bai, errematetan, ikusiko dugu. Kono eta Iñaki, erremateak aipatuta zuek agertu, hauek ez dute bakerik ematen oso erasokor, eta jator aldi berean, baina dinot, 3. saioa, eta 687 euro dagoeneko baditugu irabaziak. Eta zuetako batek egin nahi du txabola bat mendian, antza? Jo, eta zuen enteratu zaria. Hori Iñakinen proiektua, Bai. Bai, ez da? Konta duzu bat? Eta gaina, bitxu, zuen inguruan me bai aberre, bai. Leitza inguruan edo? Oñat inguruan, lehenik eta bin. Bale. Arantxasun eta, baina bestelan alternatiba moan. Leitza inguruak. Zirin edo, bai. Begira, txabola bat. Eta txabola horren inguruan koldo ibil liteke eskiatzen. Bai. Eskiatzen alpino egite duzu gainera. Zu nire klubekoa, gora telesilan igota jetxi, ez da? Claro. Hor gozatzen dugu fenomeno. Hori zuek egiten duzu. Bai. Egiten dugu ja... Bai, ez da, bagoitza galduena. Ez ze koloretako pista da miluzekoa? Miluzekoa beltza batzuetan, gorria gehienetan. Ea gaurkoak ze kolore duen, animo bikote! Bueno, Leitzatik dator gure bikote barria. Iñaki Kalbora begiratzen zuelako Leitza. Argoitza eta Xabi zen moduz? Ongi. Bueno, hasieri txarrena, beti. Bai, eta horrekin leku barri batera, eta Xabi ze intentzio horrekin zatozte? Aurreneko gauze ongi pasatzea, eta gero hortik aurrea, aldena ikusiko da. Oso ondo, Argoitz, zelan, ez dakit nork nori proposatu dion, miluzera etortzia? Bige biltzen... Gehiago berak. Azkeret bige elkartua, bai. Bai, oso ondo pasatzen dugun, seguru bai, etxonki etorri mutilek, sorte hor. Agustia, esan da, eskia dezagun orduan miluzeko pista, azteragoa, zuazen! Iñakien beste biderik zegoenik, gora igotzeko. Bai, asko, bai. Bueno, azte parean. Hasi behar dugu puntuak biltzen, gure neskak prest. Eskulturalak direla esatea, bueno, argi dau, ikusten da. Eskulturalak direla esatea, bueno... Gutxi litzateke. Gutxi litzateke momentu honetan, nordo maira? Haino hartu leku mesedez. Eskulturak, alde baten, egileak, bestien, Eneritz, ia ondo, lotzen ditugun, sartean, denpara. Aizearen horrazia. Eduardo Txillida. Ondo. Ama. Dora Salazar. Ez. Arbolen egia. Koldobika Jauregi. Bai. Entzierroa. Luis Burgoiz. Kontuz. Zirgariak. Dora Salazar. Eta sartu da. Bai. Azkenare sartu da, oso ondo. Bikaina, zigara, Aizearen horrazia Eduardo Txillidarekin lotutan, Antiguako itxasadarrean leku zoragarria. Ama eta hau zen Luis Burguarekin lotu behartzena, arma bat... Guggenheimekue. Alboan dagoena, ama izenekoa. Bai. Zirgariak eta Dora Salazar, ondo lotu ditugu, hau ere Bilbon itxasadarrean, zirgari lanetan aritzen zerien emakume egindako omenaldi bat. Ibiltaria, eta hau Gasteizen dato kalean, hanka luze-luzea dituena, Juan Jose Egizabalek egina, Entzierroa eta Rafael Huerta lotu behar genituen, zema jendek argazkiak Entzierroan ateratzen zitenak, antxe du alternatiba argazkiak ateratzeko, eta Arbolaren egia Koldobika Jauregik Baionan bake prozesuari omenaldi bat egin nahian edo. 3 zuzen erantzun da, 30 puntu!
Babitu, ariketa bat proposatu etxekuei, guen jaineko, marmiar mori amazela, jakin nuena neupe bai, ama izena duka, gero uneoro topatzen nuen leku denatan. Aber gertatzen bada. Gauze batak izunien. Aipatzerako. Gero esatezu, bitu, bai. Ia gertatzen badan. Benetan, honekin gertatu zitzaidan. Koldeinaki, datu biografikoren bat, gehitzeko honi. Badago eskazapio. Parke saliek esate baterako? Baso saliek? Bai. Txabolak, noski. Txabolak? Hartu leko mesedez. Iñaki du, Gune naturalak izango ditugu. Alde baten, Koldo, zer diren asmatu beharko. Gune natural hauek, izena emonda, ia zer diren, guazen denpora. Oma? Basoa. Osondo? Izki? Parke naturala. Kristine Enea? Parke botanikoa. Ez? Yamaguchi? Lorategi japoniarra. Osondo? Iturraran? Zein? Iturraran? Iturraran. Hiri parkea. Ez? Arbona? Arbona? Arbona, herri loretsua. Eta denbora pizka bat gehiago izan da, osatuko genuken taula guztia. Bai, aseran, omako basoa ikustea kosta zaigu, ezaguna baina, Agustin Ibarrolak atondua, zoragarria. Iturrarangoa da parke botanikoa haian dago hau, falta ditzaigun, Yamaguchi, lorategi Japonia ondo esan dugu, eta Kristina Enea hori falta ditzaigun hiri parkea, hau da egia auzoan dagoena, eta hortik aurrera, Arbona, herri loretsua, Lapurdin, zoragarria, eta Izkin, Arabako mendialdeko parke naturala. Lau sartu dira 40 puntu bera zuentza. Denporarekin egingo dugu jolas orain. Maite minduen eguna pasatu barri, esaten dalako batzutan segundo bat bizitza osorako geratzen da, beste batzutan zeluziek dien urtiek, eta bar. Hau oso erlatibu da, ezta? Zuekin ze gustero egoten garan berez doa bizitza, ederto. Nor duen mutilek, Maire, argoitz, hartu leku mesedez. Xabi, bemen, kontzeptu batzuk, agertuko dira ezberdinak, iraupenarekin lotu beharko, ze iraupen duten. Ia asmatzen dugun, mazten den, para. Futbol partida. 80 minutu. Osondo. Urtea. 365 egun. Haurdunaldia. 40 aste. Lan astea. 35 ordu. Gradua. 4 ikasturte. Osondo. Eta lege egintzaldia. 4 urte. Haupa. Ez baitago lanak ondo astea bezalagorik. Gero datorrena ere alakoa izan dadin. Zoragarri, urteak 365 egun izaten ditu. 4 urtean behin, salbu, 2 urte izaten baita. Lan asteak Ipar Euskal Herrian 35 ordu ditu. Denona balitza hoben, oski. Haurdunaldia 40 astetan, eta neurketa sistema ere katramilatxua bada, zenbat aste, hilabete, denak nazten baitira. Futbol partidak, 80 minutu irauten du, legegintzaldiak 4 urte, eta gradua berez 4 ikasturteko da. Gero ja bakoitzak, berea behar izaten du. Oso ondo, edo lehizan, oso ongi, 60 puntu! Oso ondo! Gertatzen da, guraso izan behar dutenek eta astetan kontatze dutela dena, bai, 43 aste erazuk. Zorionak edo... Geratzen gara isilik, ara, pelotura. Etxalo beroak publikoari ere, oso ondo! Txalo ego! Euskara honen artezik eta nik alduten. Nik eskatu egiten dut beti. IPI institutua, zoragarri, beste txalo bat. Ugao! Haupa! Haupa, IPI! Ainhoa gartuko du lekua, presta gara? Bai, ondo? Bai. Hau bolei partida bali bezala, prest, erne, eta zenbat puntu irabazta ditugun. Haupa, neriz, demora. Zesti, peloti, baloi, ondo? rastrillu, sardez... Ez, neriz, ikusi ondo? Ondo ari da, Bai, bale, borobile, 3. 3... Osondo! Obeto pilaten. Beste bat. Ea margotzen. Arraine, antxoi, berdela,
Isurdi... Kontu zimitziekin nahi, noa? Ai. Bota neritz? Tiburoi... Lasune... Arrastu, no? Txitxarru... Orki, balea... Vale. Beste bat? Bai, beste garrazi bat hau. Bale, kubu... Brik bat? Oso ondo. Bai. Tetrabrika. Ea, bizkor. Enertz. Bale. Zer da? Pali, jokeiko, palu, besti kriket, ez da izan da? Bolu! Zer ez da zupila? Bolatokia, oso ondo. Bueno, hartu bai, baloia. Bueno, peloti, Izan da bola, izan da bolo, dena izan zara, inoa. Bolupe bai oso Gaina ondo. alitzut, iru. Bai. Ez zarete zaleak? Ez. Ondarron ez da gaute. Ondarrun, ja, bueno. Ala ere, hablan boluz eusten behar oso ondo, eh? Oso polita. Claro, Grand Prixen moru. Eta legatza falta izan zaigu. Aino, marrazkia egiten bagabiltz, jarraitu marrazkia egiten. Plater bat, jatekoa. Eta hola norkak eta jakentzen duz. Ja, arraina bazek isu. Bai. Bai. Bueno, ala ere, bat. Venga, guai puntu! Koldo eta Iñaki, eta... Koldo, ja behira, ja. Joteko prest, ez da? Hartu lekua, ba? Eta irrika hori balia dezagun, mintzioka bereziki trebeak zareteta zuek. Ea lau kontzeptuak asmatza ditugun, guazen, debora. Karate? Venga, bero. Judoa. Bai? Jiu-jitsu, ez dakit. Arte martziala. Bai. Oso ondo. Marrazten hasita orain. Borobila, fruta bat. Ez? Osatu marrazkia, Koldo. Triangelua, Osatu beste modu batera marrazkia, Koldo. Ze falta da hor? Sudurra da? Sudurra? Sudurtzuloak? Vale. Begi batzuk edo. Begi batzuk edo. Beste marrazki bat. Iñaki. Zapata bat. Bale bat. Ez? Ze ikus mina? Txori bat. Ez? Atea. Zorri, Koldo. Zapo bat. Zapoa zen. Mira, tankeratxoa bai. Eta ilaskik eta biok besterik ezkenuen, nahi, Koldo. Begi batzuk edo. Ja, begia egin dut, Ez, baina... buru bezala. Ja. Zurzulora iristeko... Alde batetik begiratu egin dut. Eta gero egia zapoa ondo, igual, hasi gara marratzen oso mantxo. Denbora ere kontra izaten baitugu, presak amargotu barra dago, baina tira. Bi, berrogei, oso ondo! Eta nola esan, leitzarrak artistak dira oroar, hala esan da beti asmatuko genuke. Argoiz eta Xabi zuen artean, Imintziok eta Trebea. Bueno, Argoiz da artista. Trebea. Bai. Argoiz. Zuk ala esan eta gero ea funtzionatzen duen. Hau, Argoiz, demora. Maskara. Bai? Zora barri. Artista. Bastoia... Takataka... Makulua... Bai, Oso oso ondo. Ea marrazten, Argoitz. Xabier Erne, Papera, oea... Zu artifizialak... Zigarroa... Osatu marrazkia, Argoitz. Katza. Azukrea. Venga, bero. Oso bero, Sakarina, katza... Baina? Zer da hori? Madalena, Gazia... Pertsona... Zakila... Bai, eta? Pixea... Oso ondo. Vale. Eta bizkor azkena? Gatza... Bai, eta? Gatzontzia... Oso Bai, ondo. vale. Zorri, Argoiz. Oso ondo. Gatzera iritsi da.
Gazontzia zer dan irudikatu edo. Azpimarratu gazontzia, azkenean azpimarratu beharri gabe ere Xabik asmatu du. Argoitz, artista, Da ze txizerrek ederra. Ze placer marrazki horretako... Marrazki horretako panpina gustora geratu dez. Zeu epe bai, 80 puntu! Zondo! Placer asko dauz munduen, Itz eskutuak asmatzi, da, izan leike. Asko asmatu eta puntu asko bildu. Normaira. Neu. Nerit. Hartu leku mesedez. Momentu zatzetik, neskak, ez da baldean dirik, baina ia. Erremontatzen dugu, guazten denpora. Paso. Paso. Itza. Berba. Periodiku. Egunkaria. Beste bat. Leharti bai. Aiateko. Postontzia. Paso. Bolei. Playa. Antxonek. Remati. Zondo! Vale, paso. Vale, piztinan. Igaxan. Desinfektateko. Loru. Osondo. Vale, tortilla. Patata. Be. Frantzesa. Beaz. Hartu lekua erit. Bai. Ainoak ez du esmatu, baina egia be trampa alitzatekela bai. Batata behar baitzen. Baina gainontzean, zer da, horrela, ez da? Remati! Bai, oso ondo Antxonen txistria di dauz. Horrek berak bakarrikia merezi dauz. Behingogatik lehiakide batzuk entzute dute nik esan dagoa. 40 puntu, beho dezuela! Bale, itzarkutu horrekin jarraituko dugu, bigarren taldiek. Venga, koldo basu ez? Bai. Eta Iñaki asmatzeko preste geratuko da. Ia. Zer gertatzen den, ariketa eta gero, guazten denpora. Koliseoa. Erroma. Bertakoa. Gladiadorea. Gasteiztarra. Bues Arena. Koliseoa. Beste bat. Paso. Barre eragiten... Bitz. Urtarrila. Abendua. Urrengoa. Otsaila. Bale. Paso. Zorri, koldo. Erromatarra, Iñaki. Erromara iritsi gara, Koliseoa, irikoa edo, bertakoa edo, erromatarra. Behar genuen berba. Eta Gasteizera joan, eta Gasteizko Koliseo nolabait Bues Arena badela, eta nahastu gara, bai. Otsaila sartu da, eta eskerragorri, 20 puntu zuentzat. Ondo, Argoitz, Xabi. Momentu zaurretik. Bai? Venga, ia. Hitz batzuk asmatu eta ondino abantaila handiagoa, nordue? Xabi, hartu leku mesedez. Bortxe, itzul inguruko ibiliko gara, eta ia, hitzak asmatzen ditugun, guazten denpora. Reala. Osasuna. Bestea. Atletik. Iu. Elbarren. Kalea. Irabazi. Galdu. Paso. Ibilgailue. Kotxea. Geisteko. Goitibera. Oso ondo. Paso. Antonimoa. Sinonimoa. Bale. Materiala. Burdine. Ladrillok. Zementoa. Oso ondo. Irabazi. Galdu. Zorri! Txapelketa. Oso ondo. Ze, erakustaldia. Bai, eta referentziak ere, etxe ingurukoak, Oinaz edo, Abel edo, artista handia bai dituzue. Zuek ere artistak, 5 asmatuta beraz, 100 puntu. Ia markagailuak nola dauden, Triboren berben aurretik, 80 puntu bildu dituzte Ondarrun, Ainoak eta Nerizek. Bingo eta Zarautzen 100 puntu, Koldo eta Iñaki, Leixan 240, Argoitzek eta Xabi. Baneskak, ondo dakizuen moduan, Triboren berbak asmatzeko momentu egitsi da. Ainoa,
Bai. Zeu hasi. Badator, lehenengo taula, denpora. Eragozpena, traba. Alatzua. Eragozpena, traba. Negela. Koldo? Eragozpena, traba. Kantitu. Eragozpena, traba. Lastofardoa. Argoitz? Eragozpena, traba. Aztalka. Eragozpena, traba. Eurtada. Mingarria, Bizkaian. Negela. Inoa? Eragozpena, traba. Eurtada. Mingarria, Bizkaian. Alatzua. Gizena, Goizuetan. Negela. Lastofardoa zen zuzena, Gizena, lastofardoa zen zuzena, baina negela denboraz kanpo esan baituzu. Eurtada eta alatxua biak sartuta, 20 puntu zuentzat. Eta bigarren taula dator, erantzuten lehenengoa Koldo. Ia usten diozun taulari, Koldo? Badator, denpora. Biraoka, maldizioka. Sakre makuka. Urduri egon, Bermeon. Armin egon. Asko, Nafarroa berean. Tusto. Digestioa. Txegostea. Kontrako zulotik joan, Meñakan. Kusun egin. Ondo ezik, Larraulen. Kalaska. Arrupustu. Papandu. Aupa! Eta baitu Koldok, Zondo. panpanduta egoteko arrazoiak, Taula guztia osatuta 1 puntu bikote! Argoitz, Xabi, hirugarren taula zeuentzat. Argoitz, zeu hasi, guazen denpora. Desegin, etxarriaren atzen. Istiketu. Burusoila, erronkarin. Kabua. Desegin, etxarriaren atzen. Istiketu. Burusoila, erronkarin. Mozkorroa. Amaiera, Kabua. bihurritu, Elgoibarren. Tximinokatu. Ainoa? Desegin, etxarriaren atzen. Istiketu. Burusoila, erronkarin. Mozkorroa. Amaiera, Kabua. bihurritu, Elgoibarren. Ustaitu. Desegin, etxarriaren atzen. Tiketu. Burusoila, erronkarin. Mozkorroa. Amaiera, Kabua. Eta kabua, heldu denerako, kabua ez da sartu. Gongaren ondoren iritsi baita, beraz istiketu mozkorroa birekin, beste 20 puntu zuentzan eskak. markagailua, Triboren berbak eta gero lehenengo fasea eta gero 130 puntu ondarrun. Bilbo Zarautz, 200 puntu, Leizan 240 puntu. Ainoa eta Deritz, laugarren saioan iritsi da azkena. Ai. Pozik dena den? Pozik. Bai? Guzuek azbe bai. Asko. Lehiakide jatorreta bizkorrak izan baitzarete, 257 euro. Pilatu dituzu, Kuadrilako lagunak, ez dakite kuadrilakoekin batera partekatuko duzuen dirua, beste ze proiektu. Bueno, kaina bat inbitakotza. Hori. Kaina bat. zer. Eta hortik aurrerakoekin? Hortik aurrerakoekin, gazta. Pentsakau. Gazta. Deialdia egin dezakezue, ondarrutarrei esan datozela, Sondo pasatzen dugu eurekin. Bai, zazku batzuk nahi rabela etorri. Ah, bai? Así que... Badago hilara orduan, ez da? Bai. Bide zabaltzen zuek. Hori. Neskak eskerrik asko etortziarren plazer bat. Esker. Hau zuek. Bigarren fasera ere heldu gara eta ondarrutarrak joan zaizkigu. Eta Koldo eta Iñaki, liderren leku hartuta zuek orain. Bai. Oso dotore ere. Bueno, Ameldegia hementxe dago. bai. Oh, Bueno, ja. edo loria, hortxe. Edo elmuga, nahi Bai. duzuen moduan Baita. ikusi. Eta bezaldean Leizarrak ere lekua ondo hartuta. Ongi gustora. Bai. Giongi gustora. Lehenbizikoa pasata, ez da... Oso ondo terekustaldiarekin, Argoitz. Bueno, masterotik, hasiko gara, Ja? Eta puntuak biltzen hasteko definizio batoz, gaur, itxura bereziarekin, itxura oso politarekin duela gutxi, Ritmoarekin. erronka luzatu bai genizuen, mi luzeoi, letra oker ikasita, gaizki abestu ditugun eta abesten ditugun kantuen zerrenda abiatu genuen,
Eta zenbat proposamen iritsi zaizkigun. Asko Eskerrik baitira, asko, Asko baitira. Onak, eskerrik asko zuek, Bai. onenak zarielako. Hori da. Ondo. Heldu diozu erronkari, eta erronka baliatuko dugu definizioak osatzeko. Eta nola egingo dugu? Nik kantua oker abestuko dut, eta definizioan zuen lana izango da zuzenketa egitea. Nik oker abestutako hori, jatorrian, berez, nola den alegia. Orduan, definizioak egingo dizkizuet, abestu, gaurkoan. Presta dute? Presti. Ni prest nago, ez dakit. Baina ez bada, hasi egingo gara. Koldo eta Iñaki, Koldorekin hasita bai? Oazen, denbora. Ipur beltz madarikatua, ez duzu inoiz ez ulertuko? Koldo? Ipur beltz madarikatua. Ez da ipur beltz madarikatua, baizik eta? Bai? Madarikatua. Burgez madarikatua. Fabrikako zikin eta keak, zafusten zuen bitartean, urrak irentzi zizun. Lurrak, Bai? Lurrak oso do! Horko punta aurrera eta itzulia. Ez da horko punta, baizik eta? Ondo. Ondo. Ez? Gaizki? Orpo. Hori bai, sartu da, horpo punta. Kantu berri bat sortzen zen magaletik. Zen magaletik, baizik eta? Kantu berri bat sortzen... zenbat... Bai? Zenbat alegin... Baina oso harik eta polita da, ez da erreza. Inorentzat. Baina oso harik eta politxea. Bueno, horko puntan zoragarria da. Horko punta, horko punta, nometik aurrera. Venga, 20 puntu! Argoitz eta Xabi, beste? A ber. Non eta ez duzuen zuek kantuan hasi nahi? Ez dugu, Nerone kantatuko dut. Fenomeno, lehenbiziko Argoitzentzat urrengoa Xabirentzat. Txanaka, 2. Ea bat, denbora. Sarri, bat eta bi. Kriston martxa dabil. Ez da bat eta bi. Bafleakin. Bafle? Ari. Ez? Bafleetan. Sarri, bafle. Bafleari. Bafletatik, Kriston martxa dabil. Eta nik, txoria, huen gaitez. Nuen maite. Nuen maite bai, hori bai. Hei, txo, que te he dicho que no. Gehiegi itxoiten. Bai? Gehiegi itxoiten duko hori da. Eskubiko eskuakin, herria, helburu. Eskurik esku. Eskurik esku egin hori bai. Bizi nahi dut, Alibaba. Baldin bada. Baldin bada, zono. Uraxe bai polita, han politik baztan. Bazan, hobeto bai. Oiuekin aitor, harima urratu arte. Egin nahi dut. Egin nahi dut bai. Hemen dian gora haritza, hauntzak airean da biltza. Bizi nahi dut Alibaba. Alibaba. 6 puntu, oso ondo. Gure lagun bat etorri da zurure. Como dijo Aita Eugenio, esta vida es un sueño. Nola da? Ez du ezautzen? Como dijo Ángel Genio. Aita Eugenio. Como dijo Aita Eugenio de Amsterdam, abadie. Jala izango zuen eta Aita. Ei, oso ondo, honek, Bonita. Eskerrik asko etxeko danari. Hori da. Venga, eroglifikoak. Bai? Koldo Iñaki? Bai. Lehenengo dator, denpora. Familia hartan denak dira. Bai? Hanka luzeak. Bai. Oso ondo. Pausu joan gara. Hanka luze batzuk ikusten genituen, hanka luzeak. Bale? Badira, familia gorrela denak ere. Nire familian bakarra naiz, esaterako. Gurien danak. Bai? Bai. Begira. Hanka luze Zuen familize. eroglifikoa, zuen armarria orduan. Bai. Ia bigarrena. Mutilek, denpora. Oraindik gazte asko dago. Bai? Segi? Bizibide bila. Oso ondo. Wow! Bizibide bila. Oso ondo. Gazteak, Ugaoko gazteak esaterako, bizibide bila. Bai, ez da? Bai. Bueno, Bai. animo, Eutxi goiari, Txalo bero batzuen zaz, venga! Bizibide bila aritzeak hori du. Kezkak eta ondo ez da, animo,
Hirugarren eroglifikoa, Koldo Iñaki, badator, denpara. Zein da zure zaletasuna? Piragua. Piragua. Oso ondo, oso ondo. Hildako bat. Ze jartzen du, bueno, bilobia horretan rip, alderantziz izpiluan, pir eta Cervantesek urari agua. Agua, piragua. Eskia bai, Koldo, piragua? Piragua, eskaiak eta... Kaiak bai. Hori egin dut. Bueno, zer da? Kaiak ez eta zelan da, rafting. Ah, bueno. Zer ez dute egin haue? Eta eroglifikoetan ere nola, rafting naguzki egin da. 80 puntu zuetzat! Kondo! Arroiz eta Xabi, eroglifiko batzu zeuentzat, bai? Zer? Asi aurretik? Ikusiko. Etxetik bai, a ber. Ah, bueno. Bueno, etxetik bai ez aska txarra. Batzu. Eroglio. Eroglio! Eroglioren kamiseta bat nahi dugu. Bai. Maite dugu. We love Eroglio. Bale, mutilek, lehenengo edator. Denpara. Denok babestu behar ditugu. Eskubideak. Oso ondo. Bat eta bidea. Eskubidea. Bikain. Bai, eta bidea justu leitzara doana, ez da? Bai, Akera horretako baita. bai. Bai. Erto, bigarrena. Denpora. Orain gaiztoa da, baina lehen... Ja... Bai? Torra Bai? zen. Oso ondo. Kintorra ikusten dugu hor, jatorra zen. Oso ondo, jatorra zen lehen. Ederto. Argoitz oso pozik Xabi. Blokeatute, no? Bestea desblokeatuta dagoen bitartean, ondo? Bai, ongi. Oso ondo. Eta hirugarrena, denpora. Ez dut osoa nahi, eman. La dena. Bai? La dena, la betea. Ja. La ura, la... Bai, La betea, la pertza betea. Zer. La osoa. Ez. Zer da? Hostia, Zer da? La ordena. Bale, hori bai. Justu. La nota dena osoa, baina Dena. Euneko urra behar genuen. Bai, Ura, irakurrita hori. la urdena. Osoa hori. La urdena. Bikai? Joko dugu txalo Xabiri, Argoitz. Lareta da puntu! Ni luzen, ezinbestekoa elkarlana. Aurkezle ongandik azita. Ai. Lehiakidetaraino. Eta publikoa, eta dena. Familia gara. Simbiosia. Hasi nahiz unkitzen batean. Baina ez unkitu, esaldi bihurria baitatoz. Hemen ez dago unkiduretarako tarterik bat ere. Koldo Iñaki, asmanduko ditugu denak? Bai, Bai. Ia ba, lehenbizikoa, denbora. Bero, Ez, Hotz. ez, hainbat, ez, Nahastu. ez, Utxean. utxean. utxean, Utxean. edo, Ez, Edo. utxean. Zer, utxean. hartu, Hartu, dezakezu. Hainbat, Ez, hotz, hainbat. ez. Utxean, ala geratu gara, kasik, gu ere. Tira. Bada, asera, bada. Hasera bada? Edo ez da? Bueno. Bero zeinotz. Kontuz. Hor geratu gara. Hau, gira, beste pista bat hor. Berton da, hau. Bai, Irakurri dugu. bai. Aurrengoa, Bokalak, bai, denbora. Ez da, egoste, Ez da, Gaz. Aurretik bokala, ez da, Ez da, ugaztunak, Ugaztunek. isurtzen, Isurtzen. Ez eta gero. sortzen dute, Sortzen dute, baina posible da, landare, eta... Zerealetatik, ze arrastona. Ja, uste dut, Ze arrastona. danak aurreratu dituzela, ja. Baina puntuak ere komene gira, beraz. Hurrengo antola dezagun denbora. erraz, Ez. zuria, Ez. kolore, Ez. beltz, Ez. marroi, Ez. hori, Ez. ala, Ez. Nahi. Ez. gero, Izanez. erraz, Bere, zeka ba. bere, kolore, Kolore. Zuria izan. Bere kolore zuria. Bere kolore zuria. Barrutik ateratzea. Barruan daraman solidarioa Claro, atera da. claro. Bere, asera eta alere. Puntu gutxi orduan, zero, bapes. Zero, bueno, kontuz. bat ere zuen. Azken aukera bat badago. Bokalak, batzen, hau bai, denbora. Naiz eta, Naiz eta ezurrak indartzeko balio den, balio Duen. duen, janda, ez da janda, Jendea. jende,
Jende askori kalte egiten dio. Kalte egiten dio hori bai! Bale! Nik ere nahi nuen, bat asmazezaten. Ze salto? Txartela gero Ze salto? Bat, 30. Oso ondo. Txaluz loteko dagoen zidatu barrelako danok. Ondo. Naiz eta zurrak indartzeko balio duen jende askori kalte egiten dio. Zer da? Esnea. Komo dina joko da, nik ezagun. Esnea, oso ondo. Ugaztunek sortzen dute eta bar kolore zuria. Ederto. Laurobak esan zuen behin, laktosari intolerantzia nion eta esnekien. Laurobari, txalo bero bat. Amutxe handi bat. Eta jogurinak esan zuen esnekiak maite ditu. Wow! Eta beste txalo bat jogurinak ez. Ondo. Intolerantzia gutxi hor. Argoitz eta Xabi, etxetik hauek? Bueno, batzutan. Bueno, bai, eze gustora, alkarrekin egin behar. Ze gustora. Argoitz, orain tirazuk, Bai. Guazen bat lehenbizikoan. Denbora. Talde. Ez? Giza. Talde. Baten. Iritziaren. Adierazpenari. Bai? Esaten zaio. Bale, oso ondo. Itzain. Batetik bat. Zigora. Eta zera txarra. Bokalekin beste beste, Guazen, denbora. Musika. Musika. Lan. Beta gero bokal bat. Polifoniko. Bateko. Molde. Ez da... Emeta gero, ez da... Malda. Ez da... Melodia, hori da. Melodia. Bai. Aurrekoek ere asko laguntzen baitute. Musika kontutan ari ginen. Melodia zen hitza. Tira. Ondo. Bueno, entzuten gabizio zer. Ai. Ondo, Argoitz. Xabi, gatxena hasierako da. Lehenengo, Bai egin da. A ver, bain. Ea datorrena, bai. Antola dezagun. Denbora. Nafarroako. Komunikabide. Digital. Batek. Horrela izena du. Bale? Eta bi Nafarro. Esaldia... Baina galduta. Esaldiaren atzean zer dute dagoen asmatu nahian. Polita. Ea bokale garritze duten beste zerbait. Bai? Apa, bikote. Denbora. Hots. Aurretik beste gol bat. Ahots. Kordak. Daramatzan. Dardarazten direnean, sortzen den. Hotsa da. Bale. Ikain. 3. 80 puntu Argoitz eta Xabi eta gizatalde baten iritziaren adierazpenari esaten zaio, Nafarroko komunikabide digital batek horrela izena du, ahots kordak dardaratzen direnean sortzen den hotsa da. Zer da? Irrintzi. Irrintzi, komodina jokoan ikuste zagun? Ahotsa. Ahotsa, hori bai. Ahotsa. Irrintzi izango da. Azkeneko, dardaratzeko hori, baina lehenbizikoak initzoken... Irrintzirako ja beste maila bat behar da. Ahotsa danok eta irrintzirako ja danok ez. Sokatirara joan horretik, botan nahi duzu irrintzi bat? Argoitzek, hau bai, Argoitzek. Kondo eta Iñaki gendo 40 puntuta, komodina Argoitzek eta Xabi gero 40 puntu. Hori zehaztu beharko dugu Argoitz, badakizu botaten irrintzizek. Zakue irazten badu ikosiko guen. Bale. Zehaztu beharko dugu, ondo. Zakua irabaziko balu, irrintzia, Pausu goaz, aurretik, prestatu danok, sokatirera goaz. Kondo Iñaki, ze bokatzetik? Erantzuteko prest? Guazen, denpora. Nork zuzendu zuen Oscar sarietarako hautagai izan zen lehenengo euskal filma? Garañoke eta hauek? Montxo Armendarizek, zein konstelaziok du hartz handiaren antza? Osa Mayor. Hartz handia edo... Hartz txikiak, zenbat horma ditu beharrezko erreboteko pilotaleku batek? 2. Bat, zein da kirol lehiaketetan arauak betearazten dituen pertsona? Arbitroak. Bale. 91 puntu galdu ditugu, hala adierazi du epaileak, bueno, soka da epaileak kasunetan. Argoitz, Xabi, zuen txanda, animo. Mutilek, denpora. Nor izan zen 19. mendean euskalkien mapa egin zuen printzea? Paso. Luis Lucien Bonaparte. Panda, zein animaliaren familiako zela uste zen deneak hartza zela adierazi aurretik?
Zakurrena. Mapatxea, nor bihurtzen da Jekyll doktorea edabe berezi bat edan ondoren. Mr. Hyde. Vale. Koldo Iñaki, denpora. Europako zein herrialdetan aurkituko ditugu Faroe uharteak. Danimarkan. Oso ondo. Argoitz eta Xabi, denpora. Zenbat proba ezberdin daude mihiluzeko saio batean? 6. Bederatzi. Zein lurraldetan dago Osaze herria? Nafarroan. Zuberoan, zenbat urte izango zen dituzke gaur duela 10 urte jaio izan bazina? Mar. Bai? Osaze, polita, Benito Lertxundiren kantuan ere, atarratzeko jaunean. Osaze... Gaur, abesteko goz, nago, barkatu. Tira, ez dutzen ari dira kontuak, 55 segundo aurretik, Koldo Iñaki gogoan izan, komodina ere, erabiltzeko dagoela, Guazen denpora. Zenbat hizkuntza dakizki gitxienez, elean iztunak? 2. Oso ondo? Argoitz, Xabi, denpora. Zenbat da 1011 bider bi gehi bat? 2223. 2023. Nola da izena jendetzaren artean bilatu behar den liburuetako pertsonaia? Wall-E. Oso ondo. Koldo Iñaki, denpora. Zein hizkuntzatan grabatu du Mikel Gurrea Donostiarrak Zuro filma? Katalanez. Oso ondo. Argoitz eta Xabi, denpora. Zer biltzen ditu Perez sagutxoak? Hortzak. Oso ondo. Koldo Iñaki, denpora. Zein liburutan ospatu dira Euskal Herriko Bertsolari Txapelketako final gehien? Bilbon. Donostian, zer dira Carlos eta Eba Argiñano sukaldariak euren artean? Nebarrebak. Oso ondo. Eskerrak, Koldok ozenago egin duen, aita labak ez, nebarreba baitira. 19 segundo sokatira bukatzeko, Argoitz Xabi aurre hartuta zabiltzaten nabarmen, baina puntuei eustea ezinbestekoa da. Argoitz, Xabi, denpora. Zein da biodibertsitate handiena duen Afrikako herrialdea? Tanzania. Madagaskar. Esareren arabera, zer jaten du arrain handiak? Arrain txikia. Oso ondo. Koldo Iñaki, denpora. Ze anomalia genetiko sortzen du melanina pigmentuaren faltak? Komodina. Albinismoa. Ondo, jakina ere, komoina erabili, estarako baitago 6 segundo, eta gero diru bilakatuko baitira puntuak, Argoitz Xabi, eutxi diruari. Mutilek, denpora. Zerk banatzen du tenis zelaia bitan? Sarea. Oso ondo, sareak. Koldo Iñaki, denpora. Nor da Willis Drummond taldeko abeslaria? Jesus. Jurgi Ekiza. Oso ondo, Koldo. Jesus, ez? Jainkoaren pareko ahotsa duen arren Jurgi Ekiza abeslaria. Bukatu da denbora, Koldok eta Iñaki 129 puntu. Argoitz eta Xabik, 250. Koldo Iñaki, beste aukera bat izango dugu urrengo miluzen, eta ja ere dut ematen zeuek, Veteranuen lekuet hartute. Ze moduz? Ondo. Ondo, urrengorako gogotxu be bai. Bai. Gu be bai, eskerrik asko, berarte. Leitzetik, iritsi gira gaur, Argoitz eta Xabi, eta zeran ezineten, arrokeri gutxirekin irizitarete, oso apal. Oso gutxikin, kontrario fuerte. Bai, berezekin leitzarrak izan da oso apal. Bai. Aroma. Apal, jator, baina bereziki zuzen eta oso fin aritu zarete, sokatiran ere bai, 251 punturekin sailkatu gara, eta esan dizuegu, puntu hauek diru bilakatzen dira, eutxi diruari, eta ala egin duzu. 251 euro, dagoeneko, irabaziak, baina guk irrintzi bat ere entzun nahi genuke. Eta erne, gaur zakua berezia baita. Bitarra, kapikua, zakuan jokoan ditugu, 12.121 euro. Aupa! Bat bi. Zertzen baki derra. Eskuratu eskero zen do. Batez ere. Anatomian onak, medikuetara jolasten eta onak. Gutxi. Medikutara Juan Zalek ez dut dira. Ia ze galdera, Ezurrik apurtu zu inoiz, eskaiolaren bat edukizi, Nik ez? Ez, esgintzek bai, baina apurtu ez. Apurtu ez. Ondo. Ez dakit baliogarria izango den, Adi danok etxien, zakuaren bilagoaz. Ezurrekin egingo dugu jolas. Gaurko eremuak. Belarria, eskumuturra, hanka. Ondoren azalduko diren ezur hauek dagokien gorputzeko atalean kokatu beharko dituzue. Sorte hon. Badator lehenengoa,
Eta mailua da. Belarrin. Bai, nik uste dut, martillo. Belarrin hemen. Belarrian, jarri dugu mailua. Eskafoidea. Eskumuturren. Bai, nena makautzizun eskumuturren. Eskumuturrean. Pisiformea. Bai, ez da egitela. Hankan edo eskumuturren. Nik ez da irik. Hankan igual, baina ez nu seguro, hankan eskumuturre seguro. Baina, ez dakiten. Justo... Nik iregan zertiken ez. Nerko, bale. Hankan. Hankan, jarri dugu. Ingudea. Maiote ingudea. Nik uste belarrin dela, bai, bat maiote beste ingudea. Igual, bai, ez dakit ideik ez. Ba, jarri, negozo belarrin. Ingudea. Nik ideik ez dut. Martillo. Bai, belarrin jarri eta... Trapezoidea. Oia, hankarko ez da. Ezurra. Non dago trapezoidea? Ezurra, belarrian, eskumuturrean edo hankan? Eskumuturra, izan barra. Trapezido ez da. Ez, bai, baina hori da atzikako. Muskuloa. Hanken, no? Ez dakite. Ba, igual, bota hankara. Venga, jarriko eta... Hankan. Tibia. Hanken, bai. Hankan. Hankan. Peronea. Peronea. Hankan. Estamos? Batzuk bai, beste batzuk... Tibia, perone, bai. Baten bat... Amezer, eta beste bat, bin arten hankado eskumuturra, baina... Jakin gabe. Mailua agertu da, lehen ezurra. Nahiko ziur, erantzun diazue belarrian? Bai, belarrin, bai. Mailua belarrian? Eta ingudea? Oso ondo doakiolako, klaro. Mailua, Alessandro... Ingudea eta mailue, ba, zinga. Ondo, mailua Alessandro Akilinik eskribatu zuen lehenbizikoz, belarri erdian dagoen atalau eta alboan hain zuzen ingudea, mailuaren kolpea jasotzen duen atala da. Eta hankan erantzun didazue, tibia eta peronea baietz. Bai. Hankan dago tibia? Eta peronea? Oso ondo. Oso ondo, tibia, belaunaren azpian dauden bi ezurretatik handiena eta luzena, peronea, hankaren B aldean dauden bi ezurretatik mehena. Trukakia daukagu. Eskafoidea, pisiformea eta trapezoidea. Eskafoidea eskumuturre da. Bai, pisiformea eta trapezoidea, eskin ikuste direla edo justo orkatilen, edo justo eskumuturren, baina ez dakit. Ez da erabilarra trukaki, ez da, oiture da zerabiltza, ez da? Niluzeko trukakiari baino kasu gutxiago egitea, baina horretarako zauzien. Baina galdatzen dut eta igual okerrea. Trapezoidea igual aldatu genuen, baina ez dakit, igual trapezoidea eskumuturrea, baina ez dakit, igual da, kriston. Igual, ez importa, pues... Venga, trapezoidea eskumuturrera, venga. Trapezoidea, hankatik eskumuturrera aldatuko dugu. Azkenen... Trukakiari kasu egin, erabili, eta eskumuturrean jarri dugu trapezoidea. Zuzena da? Ondo, erabilia eskumuturreko ezurra baita, eta ezurraren formak berak ematen dio izena. Eskafoidea zalantza gutxirekin. Gutxirekin, bai. Erantzun duzue? Zein da? Ze azur da? Nik uste da, nena makautzizula emengo eskafoidez hemen eskumuturren, ez dakitze azkire non, baina bai. Bai? Eskumuturrean, eskafoidea, bertan kokatzen den ezur labur eta anpatua da. Eta gustura oso mingarria. Hurbiltzen gabiltza. Azken egunetan miluzen. Zakuaren bilan. 12.121 euro. Dirutza bat daukagu jokoan miluzen.
Argoitz eta Xabi leitzatik etorri, lehenengo egunean finalerako sailkatu, eta batera gaude. Ezur bat asmatu, eta zakua, leitzara. Ateratzen denen jakingo seguro. Akordatuko onera edo txarrera, jakingo dugu non dagoen pisiformea. 12.121 euro jokoan, adi, guztiok, pisiformea hankan dagoen jakin behar dugu. Pisiformea hankan dago. Eskumuturrean dagoen, azur txikitzuet. Azken unean hankamoz geratu gara nola baiz, Argoitz eta Xabi irrintzirik gaurrez, baina entzungo da noizbait, 251 euro irabaziak, beho gaizela bigote, zoragarri. Final bikaina, lehiakide bikainak, ze pozik gauden biluzten, urrengor arte.